Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak opor fiskalak legez kanpokoak direla berretsi egin duela jakin ostean, lehendakariak Foru Aldundiek 80eko hamarkadan Euskadin enpresa berriei laguntzak emoteko erabili zuten ere iburuzko hausnarketa sakona eta analisi kritikoa egiteko deia egin du. Deklarazio hauek Arabako enpresarien batxarrean egin ditu lehendakariak. Honetan, Lópezek bere gobernuaren lehentasuna enplegua dela adierazi du. Adierazle ekonomikoek Espainia baino asko hobeto gaudela eta urrengo hilabetetarako baikorrak izan behar dugula erakusten digute. Baina ez ditugu adierazle ekonomikoak bakarrik behar. Azken urte hauetan enplegua galdu duten guztiek. Berriz lan egiten egon arte ezin dezakegu krisia gainditu dugula esan. Horregatik, urrengo hilabeteetan nire gobernuaren lehentasuna enplegua ahalik eta azkarren sortzea izango da, baliabide guztiak helburu horretako erabiliz. Lehendakariak euskal ekonomia, naiz eta poliki-poliki izan, krisitik irteten ari dela gogoratu du.